ikusi dugu, Igor, irudi horiek agertzen agertu diren bitartean, ondala gutxi Google enpresa etxean bertan egon zegala. Beti aukidu kuriosidadea, zer dago Googleen barruan, zer gio dago? Espia gioa dago edo informatiko utzutzak dira? Egin dezun galdera berrian aterazen artikuluan bezala konfidentziala da, baina hemen ikusleentzako bintzat esan gure deskribatuko ez ikusi nuen, ez? Nik uste esan guratxoa da organizazioako enpresa munduan nora di joan, ez? Nik uste izeberg bat dala egun Google, ez? Egiten duen lanaren gatik, baina enpresa bezala, ez? Orduan, barruan zer dagoen, nik uste simil edo konparazio edo hartuko banu nolabaiteko, bai, berdintza bat edo esango nuke kampus universitario baten antza daukala, ez? Orduan, eta gero beste datu bat, ez? Txuria da, eta nik zeatik da txuria, nik uste oso esanguratsua berrikuntzaren inguruan ari bagera hitz egiten, ez? Txuria da berrikuntzaren kolorea, zergatik bertan gauza asko egin daitezkelako, elegia, bertako paretak pintatuak zeuden, baino edo zer jendeak ez dizu, ez dago debekatua pintatzea edo egitea, ez? Orduan, oso malgua dan egitura bada, oso esanguratxo egin zitzaidan ere bestalde konexio horiek gertatzen direnean. 3 hilabete lehenago nintzen, Nevadako Black Rock deserten dauden Burning Man deitzen festival erraldoi bat, ez? Googleen barruan argazki horiek aurkitzen dira. Pixka bat etxean aukitu zeinan pixka bat, ez da? Etxean baino nik ikusi nituen nik izandako bi esperientzia bateratuta zeudela, ez? Alegia, punta-puntako enpresa Googlean bezala, konektatua Burning Man bezalako sorkuntzaren festival erraldoi batekin, ez? Orduan esan, pistak ez dira bateragarriak dira zentzu horretan, ez? Gero, oso modu praktikoan, oso struktura flexiblea proiektuka, Burning Manekin pareko edo enpresa guztia dendaz, camping dendaz barruan egina dago, alegia departamentuak ez dira, hemengo departamentu burokratiko horiek, ez? Proiektu bat irauten badu hilabete bat, hilabete bateko departamentu osatzen dute, ez? Orduan oso flexiblea, izugarria da. Begiratzen dut Googleen jarri igo kalzada eta ez dakit, 14.000 horri referentzia gertzen dira. Googleen bisita horren ondoren gehiago igoko dute, ala ez? Igual. Bien, Igor, zure lana oso berezia da. Oso berezia, ikerketa berrikuntza arean, arloan. Zergatik aukeratu zenuen lan mota hau edo zer lortu nahi duzu zuela? Nik ez nuke esango berezia danik, gaur egun berrikuntzaren inguruan edo zeinek hitz egiten du. Baina, esango nukena da, nik ez dakit berezia, nik bi planotan moitzen naiz iruditzen zaitez, gaina oso importanteak biak elkarrekin ejutea, bata kudeak edo gestioa bera, praktikoagoa, eta bestea da ikerketa edo refleksioa. Nik ez dut ulertzen berrikuntza bi planoak ez badaude bateratuak, eta esango nukena da, aurten nik kanpoan izan naiz, gaina propio, kanpora junintzen 2008an, aldarri kapena zalako berrikuntzaren urte izango zala 2008a, ez? Ez dakit, nik gestio asko ikusten dut, baina refleksioa edo ikerketa gutxi batzuk edo gutxiago, ez? Orduan horregatik esango nuke, nik zergatik hartu nuen lan hori, evoluzio natural bat izan da, eta nik uste dut koherentzia batekin, ez, mantendua, edo ni behintzat horrela ikusten dut nire lasaitasunerako, behintzat. Baina uste dut oso importante dela gaur egun organizazioak edo gizartea bera ulertzea horrela, ez, ulertzea gestioa egin behar da, hau ez dira, ideia oso marabillosoa, gero Google benetakoa da, eta egiten ari da benetakoa da, nahiz eta jende asko pentsatu laukiztu zen hori bakarri danik, ez? Ezin dute imaginatu zer dagoen horren atzetik, 20.000 persona lanean egiten dute Googleen, ez? Mondragon taldearen, esango nuke neko gehia dana, ez? Bada, ez? Eta bestalde esango nuke gestio importante baina gero ikerketa, ez? Ikerketa da, berrikuntzara ari bali magea bideak iriki behar ditugu eta horretako hausnarketa behar dugu. Ez dago beste modurik, eta askotan buruari, inkluso, norberari ere buelta eman, ez? Eta nik uste dut Euskal Herriko berrikuntza diskursoa badago, baina nik uste dut oaindikan falta zaigula tripekin egitea berrikuntza. Berrikuntza zerebroarekin egiten dugu asko, baina tripakin ez dugu. Nebadan suerte aukidet Joseba Zulaikarekin egoteko eta askotan bukatzen genuen hausnarketa berdinarekin, ez? Emozioak, ez? Nun daude emozioak. Egitea aldegu berrikuntza emozioekin, ez dakit nik esango nuke, espero dut orain emozioekin egitea berrikuntza, ez?
Ez bakarrik... Ni neuk ere egia esan asko berrikuntza, gure zuzendariak, politikoak, dana dabiltza berrikuntzakin. Nik egia esan ez diet gehiegi sinisten eta orain pixka bat konfirmatzen didazu. Iz gutxitan esan da, zer falta da hori benetan martxan jartzea berrikuntza, zer falta zaigu? Nik barkatuko diazu, baina ingoet esaldi bat ipatukoet, berrikuntzaren inguruan, bai lehenunan berrian agertu zana, eta ez da ez, mengo persona batena, musikari batena, askotan beti dutze zaigu berrikuntza enpresako kontua dirala, ez da, ni bentsatu dako ikastaroen zuzendari izena izatetan beti saiatu naiz enpresa, arte eta kultura eta zientzia teknologia bateratzen, ez? Eta esango duana esaldi bat niretzako dela berrikuntza ulertzeko modu bat, ez? Eta musikari batena, entzun dugu bluesa, ni jazzera pasatuko naiz, eta jazza zentzu asko dauka, zerikusi asko dauka berez berrikuntzarekin, ez, improvisazio osoa da, sormenarekin gutxienez, ez? Eta ez denen artearekin ezagutu edo aberastu ezin baneza, modu berriak aurkitu ezin banitu, bizirik egoteaz errudun sentituko nintzateke. Heriotza bera, sorkuntza gabezia baino nahiago nuke. Esate zuen Miles Davisek. Miles Davisek. Orduan, esan nahi duana da, pixka bat, nik uste falta dana, esan duana, ez nik hori bai, esan nahi duana ere hemen da, kritika egitea dabiltzan agentei eragile ekonomiko, sozial, kulture, errespetu guztia. Baina beste gauza bada, agian falta zaigula arimarekin egitea, edo emozioekin egitea. Nik ikusten duena handikan diskursoa hor dagoela, eta usteet asko egin dela, alaia nik esatizut udako ikastara duela 3 urte izan zenan, oraindikan sukaldari bat eta enpresa gizon bat, edo enpresa mundukoak kultura artearekin nahastea zan gauza bat oso, ez dakit ez, estrañoa, raroa litzatekena, ez? Berrikuntzaren oinarria ez alda partizipazioa? Partizipazioa, parte hartzea da elementu bat, eta nik uste gaur egungo gizartean gainea teknologiarekin, 2.0 edo web 2.0 teknologia holde guztiekin, gizarte sarekin nolabait bada parte hartzea, baina parte hartzea ez da dana, ez? Berrikuntza txispazo bat behar du, ez? Hasierako kreazio zea puntu hori, baina gero hori banatu egin behar da, ez? Hortarako parte hartzea noski, baina parte hartzearekin ez dugu berrikuntza egiten, ez da egin nola esan, ez? Niretzako importantena da Euskal Herrik lortu duela alor ezberdinak bateratzea, ez? Oso alor ezberdinak, ez? Nik beti jarri dute adibide berdina, bertsolariena, ez? Baina bertsolariak ari dira oso praktika kreatibo itxia, esan nahiko nuke itxia, hizkuntza bera muga bat dalako, teknikaren muga bat dalako, eta ari dira jazzarekin, jazzaldian egin zuten zehozter, ez da? Bueno, haizu, iruditzen zait benetan esanguratsua dela, ez? Eta sukaldariak, adibidez beti aipatzen dira, baina egia, ez? Baditugu sukaldariak bide horretatik joan diranak, eta Bueno, zer irabaziko genuke Euskal Gizarte partizipatibo dinamiko batekin, osea, web 2.0-ren aldoan, zer pauso emango ditugu, o zergaitikan merezi du benetan emozioekin partizipatzea berrikuntza honetan? Zer irabazten da berrikuntzakin? Behintzat enkistatuta ditugun arazo edo problematika horiek beste modu batea ikusi eta bateratzeko, ez nik uste dut, gaina kanpo ateratzearekin ere pixkat ematen dizu perspektiba bat, ez? Eta nik uste zirkulo bizioso askotan, bizioso batean gabiltzala beti etengabean, ez? Orduan, ez da bakarrik gauza produktu edo zerbitzu berria, baizik eta gauzak beste modu batea ikustea, ez? Eta nik uste dut hori egun egin daiteke, ez? Eta azkenean teknologiak ematen naiz eguna plataforma bat, ez? Nik akordatzen naiz gizarte Facebook bat, aipatzen bat hain ikusleak esango du, hori oso gauza jakina da, edo MySpace bat, edo Twitter bat, baina duela 4 urte gizarte sarea aipatzen zenunean, hori izan entelekia bat, hori izan utopia bat, ez? Euskal Hiria aipatzea bezala, ez? Bai, baina horrendako proiektu estrategiko bat, HT edo abiadura handiko trena dan bezala, eta ja hasi gera nolabait eztabaidatzen, zer den urbanoa, zer den landatarra edo rurala, badago da hausnarketak alegia aurrerantzagoa zela.